Kale begiak proiektua ezagutzen duzue? Soilik aurrera genezake, Donostiak 2016-ekin harremana duela, baina xehetasunak jasotzeko gonbidatu ditugu, proiektu honen parte diren bikide batetik sortzaile bat, eta bestatik koordinatzaile dena. Sortzaile, Maria Fernandez eta Jorge Gil koordinatzaile. Kaixo eta ongi etorri, aurrera. Kaixo, mi esker ongi datuatik. Eta Jorge, ongi etorri zuri ere, eta zurekin abiatuko gara, zeren kale begiak, hortxe dugu izena, ikusi dugu edabidetan, ikusi dugu kalean, ikusi ditugu hainbat pertsona kalean batez ere errodatzen, gauzak, baina zehazki zer da, kale begiak, nola deskribatuko zenuke? Kale begiak, bueno, Larrotxene, Donostian dagoen, Larrotxene kulturetxeko irakasle batzun idei esan zan, eta, bueno, 2016-ko proiektu global honen barruan, guk ikusi genuen aukera zerbait aportatzeko. Eta kasu honetan guk dakigun gauza bakarra goazen esatea, zinearen inguruko gauza dira, orduan iruditu zitzaigun izan zitekeela aukera polita egiteko pelikula kolektibo bat, 12 laburmetraiez osaturiko izango zana. Eta gero, 12 kordio zentzuk egingo zituzten, pues bueno, hiru belaunaldi o hiru zuzendari mota elkar banatzea okurritu zitzaigun. Hiru talde horiek dira batetik zuzendari veterano eta ezagunak, bestetik Kimuak belaunaldiko beste zuzendari batzuk, eta azken talde horretan egongo litzake jende berria, zuzendari berriak, sortzaile berriak, horretarako ireki genuen zea lehiaketa bat, eta hiru proiektu aukeratu ziren, eta horietako bat izan zen Maider eta Mariaren proiektua. Orduan hori, luze metrai bat izango da, 12 labur metrai ez usitu, bai, 12 labur metrai ez osaturikoa, eta ideia da urrengo urteko zinemaldian, 2016-ko zinemaldian estrenatzea. Oinarrian? Barkatu behar. Horrela, gustora egongo gara. Oinarrian, Donostiaren hainbat ikuspegi jasotzea du nolabait asmoa, fin labur hauen bildumak, eta pentsatu nahi dudana da, Donostia oinarri izan da ere ikuspegi diferenteak landu nahiko direla, eta hori ja, akaso zuen sortzaile guztien dizuela. Aukera hori. Bueno, koordinatzaile bezala bi pertsona gaude, Larrotxeneko bi irakasle, Mitxel Gaztanbide eta ni. Eta orduan gure BTBR-a ulertu dugu dela pelikula honen batetik aniztasuna eta bestetik kalitatea bermatzea. Eta bi gauza haiek bilatzeko, nik uste importanti esan zela aukeraketa, zein 12 pertsona, kasu honetan behatzi, zein behatzi zuzendari aukeratu. Eta, bueno, ja, aukeratzen dezunen, zerbait ez, ja, estiloa edo markatzen dezu. Hau da, guri interesatzen dugun, estilo diferenteak egotea, gai desberdinak, hau da, aniztasun bat bilatzea, eta, bueno, denetari dago, momentuz. Osea, ia proiektu guztiak esagutzen ditugu ja, eta orduan, badaukagu animazioa batetik, bestetik dokumentalak, gero fikzioa, fikzioaren barruan, eba, gauza experimentalagoak, beste batzuk klasikoagoak, orduan, bueno, hori da gu bilatzen ari gana, pelikula anitz bat, eta, bueno, bere orokortasunean aberastasun bat eukiko duna. Zer moduz doaz errodatzeak, azken batean, iritsiko dira 2016-ko zinematirako? Espero baietz. Ba, jortan egia, nik usteet ondo goazela. Gure intentzioa da, oza, 12 labur metra izan da, 2015 eteko bukaerarako, hamendik ja hiru hilabetetara, pues 7-8 errodatuta ukitzea. Eta momentuz ondo goaz, zentzurretan, eta pozik, rodajetan esperientzia polita bizitzen ari gara, hau da, porque gure idei esan zen nola Larrotxenetik gatozen, Donostiko kulturetxe batetik eta kulturetxe hau zineman espezializatuta dagoen, gure idei esan zen beti rodajetan gutxienez ekipoaren uneko berrogeita marra Larrotxeneko ikasleak izatea, ez? Orduan, bueno, hasiera batan baziru diren pixkaterok hori azala, hau da, bueno, porque, claro, pelikulantan gure asmoa bat izan da, Euskal Herrian eta gure lurraldean dauden teknikorik oberenak parte hartza, ez?
eta zorionez lortu dugu, osea, kriston kartela daukau. Eta hoiekin batera, pues elkarlanean darabiltz larrotxeneko ikasleak, ez? Pues hainbesteko esperientzia ez dutenak noski. Eta baino, bueno, nahasketa hori funtzionatzen ari da eta momentuz jende guztia pozik. Eta bueno, ea hori, ez? Urte bukerarako ja, pues gutxienez erdia inda dauzkagun. Ea pozik da ben. Berari galetuko dugu, hain justu, zen Maider zuzeuk, Maria Lortzarekin, La Vendedora Ambulante izeneko proiektu ari zarete lantzen, eta zer aurreratu aldi guzue proiektu honen inguruan eta film labur honen inguruan? Bueno, ba, guk, hori, Jorgek esan duen moduan, behaiek behatzi zinemagile aukeratu zituzten, eta gero beste hirurentzako deialdi bat zabaldu zuten. Ba, Euskal, bueno, Gipuzkoako jendea zen, Gipuzkoarrentzat, beraien proiektuak aurkezteko. Mariak eta biok jada ba, hiru urtez darabilkigu lanean elkarrekin eta batez ere dokumentalak egiten ditugu. Orduan, bueno, ba, guk gidoi moduko bat idatzi genuen, ze azken finean dokumentaletan ebai ez dago aukera handia gidoiak idazteko bai, imaginatzen duzun hori idatzi dezakezu, baino egin batean momentuan gertatzen den zerbait filmatzen ari zera. Eta bueno, guk hori aurkeztu genuen, gure proiektua hartu zuten, La Vendedora Ambulante diturikoa, eta, bueno, ba, esan dezakeguna da, izenburuak esaten duen moduan, kalean objektuak saltzen dituen emakume baten erretratua egin nahi genuen, eta hori islatu dokumental batetan, baina azkenean hori baino agian bada Donostiaren gaueko jende langileen erretratu moduko bat, eta baita ere pertsonaia honen bilaketa. Eta errodatzen hasi zarete dagoeneko? Bai, uztailan egon ginen grabatzen, hiru gau ezatea ginen Donostiko aldezarretik. Eta momentu enten, bueno, materiala ikusi genuen, gero porrak hartu genituen, berriz ikusi behar dugu, eta erabakia berriz filmatu nahi dugun edo ez, printzipioz uste dugu ezetz. Eta hori, momentu enten ja muntaiari begira gaude. Eta koordinazio lanetik, laguntza asko jauzu duzu be, baliabide on asko izan dituzue aukeran errodatzerako, hemen aurran duzu koordinazioa, ea zer esaten duzu, ne, baina? Bai, ia esan, zakit hori esaten nuen ez, Mariak eta biok elkarrekin egin dugu lan, eta beti gure artean erabakitako ideiak dira, gure artean egiten ditugun lanak batzutan beste lagun batzuekin, baina beti, zakit, postu berdinak konpartituz, ez? Ba, erabakiak hartuz, grabatuz, soinua eginez, eta orduan, ba, beno, beraiek ematen dizkiguten baliabideak beste modu batean lan egiteko aukera eman digute, ez? Azken finean, errodaian, ekoizpeneko pertsona bat izan dugu gurekin, Itxaso, eta berak, ba, gauza guzti horiekin asko lagundu zigun, eta baita ere soinua grabatzen zuen pertsona bat, orduan, guretzako asko zerrexagoa zen, ba, nahi genuen horretan kontzentratzea eta erabakiak hartzea. Aipatu dugu puzleak 12 pieza dituela, horietako bat zuena da, bai. Eta Kalebia proiektuaren baitan joango da. Kalebiak bera, proiektuari buruz, zer iruditzen zaizu halako proiektu bat garatzea Donostian? Bueno, ba... Beste kompromisozko galdera bat. Jo, ba, ezakit, iniziatiba polita iruditzen zait, ez? Azken finean, bueno, alde batetik aukera ematen dizute zure lana bermatzeko, baliabide asko eskaintzen, osea, nik berari esaten dio dana, ez? Guretzako, behintzat niretzako, eskertzen duan gauzetako bat da, ba, baliabideak ukitzea, edo baliabide gehiago, eta aukera desberdinak ukitzea, eta aukera hori izatea, ba, nik erabakitzeko zer behar duan eta zer nahi duten gauza bat edo beste egiteko. Eta horretaz gain ere, ba, beno, pelikula bat egin, non beste belaunaldietako zinemagileak dauden, ezakit kartel polita osatzen eta ba, gu izatea horren parte ez, ba, nik uste bai, ezakit, ongi da, hola. Sortzaile bezala, Maider, noski, halako proiektu baterako aukeratu izanak, nolaiteko ilusioa ere indartzen du, zuen sormen lanari dagokionez. Bai. Laburretan zabiltzate, dokumentalak ere egin dituzue, baina ematen dizue bultzada bat aurrera begira bestelako proiektua garatzeko, luze bat egiteko, beste gauza batzuk esperimentatzeko, alegia, ematen dio indarra zuen benetako sormen gogo horri? Bai. Osea, ez espezifikoki luze bat egiteko edo fikzio bat egiteko, dokumental bat egiteko, baizik eta
Osea, azken finean gauzak egiten zuaz, baino eta erakusteko dira. Osea, naiz eta batzutan esan dezakegunez, nik hau egiten gustatzen zaidala, osea, gustatzen zaidalako egiten dut, baino bai jendeak ikusteko edo norbaitek baloratzeko eta ikusten dezunean zure lana baloratua dala, ba bai, noski ematen dula, ez? Bueno, pentsatzen zu, bueno, ba, ongi nabil nire gustoko dudan lan honetan, ez? Baina, osea, hori da, batez ere gogoak mantentzen dizkigula. Baina, eski? Gide proiektu da. Ez, baina, gaina, 75 lan orkestu ziren lehiak eta horretarako. Eta 75 lan horietatik aukeratu ziren 3. Bueno, etzan guztiz erresa izan aukeraketa hori. Pentsatu behar duzulako batez ere bai osotasunean, hau da, proiektu bakoitzak zer eman dezakeen, bere proiektuaren osotasunari, eta hola. Eta bai lehiak eta hortan, eta bai gainontzeko beste behatzi zunari aukeratzerakoan, egia esan gukeko genula arazo zoragarri bat, ez? Osa, ez zala, genuka lan nuna aukeratu. Osa, eta behatzi, adibidez, behatzi profesional hoin artean, hau da, behatzi joek aukeratzea bai, zai esan zan, porque kanpoan geritu zian, pues, beste zunari interesgarri batzuk. Baina, bueno, osa, azken finean honek esan nahi du, gure lurraldean guk uste dugu talentua badagola, lan egiteko gogoa eta grina badagola, eta hori ere bai da pixkat Kalebegiaken proiektuaren oinarri bat, hau da, munduari bai ezagutaraztea, hemen nola egiten diren gauzak eta zen nolako profesionala dauzkagun, ez? Aipatu dituzu, 70-tik gora lan aurkeztu zirela, horrek agerian uzten du gurean sormena soberanez, baino behintzat eskuzabal gabiltzala, ez? Bai, esaten dituzan bezala, hau da, Gipuzkoa oso lurralde txikia da, eta Donostiare bai, eta baina alata guztiz ere, osea, nik uste dut, kristen profesionalak daudela hemen, osea, ez bakarrik Euskal Herrian, baizik, eta Espainian eta mundu mailan karrera profesional oso interesgarriak egin dituzten pertsonak, eta orduan nik uste dut Kalebegiak hori ospatzeko aukera bate bai badala, ez? Hau da, profesional horiek adibidez Estatu Batuetan eta orain lanean daudenak proiektura ekartzeko eta beraiekin batera hemen lanean daudenak elkarlanean jartzeko, bai oso jende profesionala edo bai, guazten esatera hasi berriak diranak eta talentu hori eta talentu desberdin horiek ospatzeko aukera bat bai bazala, ez? Ospatu datorren urtean Donostia 2016 izango dugu eta bueno, ba urteneko ez dakit sakona eta ospatu beharrekoa izango delakoa nago Gipuzkoako hiriburuan. Donostia 2016 den parte ere, zinema ikuspegitik parte hartzeak ze suposatzen du zuentzat? Kasunetan zu parte hartzea ere, koordinatzaile bezala. Bueno, ez dakit, guk espero dugu, osea, zinemak badauka beste lurraldetara eta jatzeko, bueno, aukera gehiago, hau da, ez da, hemen egiten dan zerbait, performance bat, ez dakit, hau da, bidaiatu dezake emaitza horrek, pelikula horrek, eta guk espero dugu, bueno, batzuek esaten digute, ez? Hau zer da, Parisieten bat bezala, adibidez, ez? Goratzen duzu pelikula hori Parisieten, ez? Igual alako zerbait da, ez? Ea, ez dakit, mundu mailan eta mendik kanpora batetik ikusleek ezagutzen duten gure hiriaren inguruko erretratu anitz hau, eta gero guk geuke bai ea konturatzen garen, ez dakit, hemen ebaiz delako kapazitatea daukagun alako lan profesional bat egiteko, ez? Osa, momentuz lan gutxi ikusi ditugu, ja bukatuta, osa, bukatuta gutxi, baina ikusten ari garena, bueno, gure ustez, osa, kalitate handiko lanak dira, eta animatuta gaude, nik uste dut zerbait berezia izan daitekela, eta ja, pues, urrengo urteko data hortan pentsatzen, ez? Osa, urrengo urteko zinemaldian, eta, bueno, pelikula orkesteko momentu horretan, eta horrek zer suposatu dezaken, eta ez dakit. Ea, bueno, zineak ebait zerbait aportatu dizaioken 2016ko festa bitxi horri, ez? Maier, zuri galetuko izut, gaur hemen gurekin zaude eserita, elgarrizketa moduan, baina datorren urtean, zinemaldian bertan, zuen filma ikusiko da, zuen filma orkestuko duzue. Ez dakit, aipatu duzuleno, sortzaileen helburuetako bat eta asmoetako bat, zuena erakustea dela, gustatzen zaizuela erakustea, eta benetan zuen lana zein den bestei ikusaraztea.
Baduzu gogoa iristeko ja data hori? Bueno, bai, ez dakit, esan, osea, ez dut horretan pentsatu, baino, bai. Ez dakit berezia izango da, ez? Olako zinemaldi batetan gure lanara kustea, bai. Gainera egongo zaretela, kasunetan elkarrizketa da, baina aurkezpenean egongo zaretela eta aurkeztu behar izango duzu, eta hori ere, ba, beste plus bat emango dio zuen lanari, ezta? Bai, ba, noski, on, bai, esaten nuena. Onelako zinemaldi batetan erakusteko aukera aukitzea, ez da inbeste jendeen aurrean, osea, egun hauetan pelikulak ikusten egon naiz, eta areto guztiak beteta zeuden, orduan, joa. Beto igual ez pentsatzea horretan zeia orduan jarriko naiz. Bukatzeko bakoitzaren egon galdera bat, pelikulak ikusten ibilizarela eta, ze filme ikusi duzuna zinemaldian nabarmenduko zenuke, bat, eh? Zinemaldi honetan. Ba, bat, La Tierra y la Sombra ditzen da pelikula bat, kolombiarra da pelikula, oso, zakit, zakit gustatu nintzait, osea, nahiko sentzilloa, hola, pertsona gutxirekin, etxe batetan, ingurua gutxi ikusten dana, zakit. Hori da zure gomendioa. Ego, Jorge, ikusi dunetikan, ez dakit denbora izan duen, bizatu baietz, ez. Gauza gutxi ikusi dut, eh? Egi ikusi duzunetik? Bueno, aurretik ikusita naukan amama, baina, bueno, imaginatzen dut ja hemen itzengo zenutela luze. Luze eta zabal, bai. Aurretik itzen dugu. Bai, amamari buruz, eta oso pozitzen dago behain gatik, gaina, oso jende zoragarria dialako. Eta amamatik kanpo ikusi dut Our Little Sister, gure alaba gaztea izeneko Japoniako filme bat, Koreeda zunariana, kan egon zana. Eta egia san hori izan da niretzat filmik atxeginena eta bereziena eta benetan pues, bueno, emozio duen filme bat iruditu zait. Eta, baina egia san ez ditu gehiagi ikusi, hau da, lanean ibili naiz batez ere eta, baina, bueno, hamendik hiru egun barru galdera bera egiten baldin badiazu, ba, igual zerbait interesgarria jo, ba, esango nizuke. Lanean eta beste gauza zuten ere ibili zera, baina, bueno, horiek ez ditugu aipatuko. Baina, egia. Ba, bikote, eskerrik asko guren izateagatik, hemendik urte bete barru agian hitz egingo dugu kale begiak eri buruz, eta ni ziur nago ondo ere hitz egingo dugula aipaturiko proiektuaz.